gaurko mobilizazio egunak dato zapur bat esatera hezkuntza sistemak betidanik izan dituela utzune asko, baina COVID-egoera honek txarrera eraman dituela. Hezkuntza sistema bera zalantzan jartzeko aukera paregabea izan dela aurtengoa, gainera hezkuntzan egindako gestio txarra denon ahotan egonda, baina atzera pausuak emateko baliatu dute, eta inoiz baino kontrolatuago eta naskatuagoa gaude. Eta atera gara hori esateko naskatuta gaudela, kalean hiru lagunekin soilik elkartu algaren bitartean klasean 30 izateaz, eskaintzen ez diguten baliabide eta materialetaz, inoiz baino kontrolatuagoak gaudela, autoritarismoaren jarrerak normalizatu egin dituztela, kaleak hartu ditugu, gu argi daukagulako, guk ez baditugu gure eskubideak borrokatzen, ez ditu inork gugatik borrokatuko, beraz kaleak hartzeko beharra ikusi dugu eta kaleak hartu ditugu beste behin ere.